Bueno, ba, prez gaude, e, garazi muruarekin. Haritz astegi Euskal Herretik nahi duzunean. Osondo, haratxalde honetan garazi bueno, bieta iru galdu duzue, ondo lehiatu zarete goimaiako talde baten kontra baina azkenean e, ezin punturik e, urratu. Ba, bai, e, oso emaitza gogorra guretzat usteet e, partidua lehiatu degula eta ukiditugula e, aukerak, bueno, gure aukerak, ez, e, partidua gure alde jartzeko, baino, baino bueno, uste dute e, bigarren zatian beraiek mine egin digutela eta batez ere e, m, txartel ere ustez e, gehiagizkoa izan da eta uste etorrek horrek partidua nahiko baldintzatu duela ez eta gero azkeneko eh minutuan eukidete nik aukera gola sartzeko, baina ez dut eta, eta bueno, ba, ba aurrera behiratu ardegu, e, zuzen du, eta, eta, eta aurrea jarraitu. E, Bilo kamolde oso ezberdin, baina bueno, ba, bakoitza bere armekin eraginkor, e, zuek lehen zatean e, bi asmatu dituzue, gero egia da bigarren zatean e, levantek ere aurrera pausua eman duela. Bai, nik uste partiduan ondo sartu gehala, aurretik jarri gea, e, gero beraien golarekin ba, pixka bat e, ez e, baino berriro lortu dugu aurretik jartzea, eta nik uste ba, hori aurreneko zati nahiko ona egin degula, bigarren zatian ere ukitugu gure, gure aukerak, baino, baino bueno, esan dizuan bezala, e, levantek ere ukitu bereak, e, e, gu baino gehiago asmatu du, eta, eta bueno, ba, ba hori hori e, izan da emaitza ez, e, ba, pena bada oso, oso emaitza gogorra da, baina baino bueno, aurrera jarraitu behar da esan dizuan bezala. Bueno, Grazi, konte guzu. E, gaurkoan bi penalti jaurti dituzu, lehenengo asmatu egin duzu, eta bi garrena, lauro eta mairu garren minutuan, ja ia partiako azken jokaldian e, e... Ekale, ze sentipen izan dituzu ba, jaurtitzerako orduan. Bueno, jaurti ondoren pentsatzen dut, ba, sentipenak zelakoak diren bat deneko zagutzen ditugula, baina konta momentu horietan bueno, nola egin diozun aurre jokaldi horri. Ba, bueno, egia esan aurrenekoan urduri nengoen lehenengoan baino, ez? E, bueno, nik badakite ezagutzen nautela, guk ere e, e, aztertzen ditugu aurkariak, eta, bueno, ba, ba erabaki aldatzea, eta, eta asmatu, ez? Eta gero ja, e, bigarrengo penaltian e, lasaiago nengoen, baino, baino, bueno, ba, baldea asmatu dit, on, ustet, E, nahiko ondo geratu duela eta, eta, bueno, apena badaz ze, ze, bueno, ba ba, emaitza zuen ez, baino, bueno e, a, e hori da dagoena batzutan asmatzezu, beste batzutan ez, eta eta, bueno, aurrea begiratu behar da apena ematen dit, amorro ematen dit, baino baino, bueno, e, ja urrengo partidoan pensatzen hasi behar dugu. Eta bukatzeko e, bi porrot, azken bi partideetan, e, beti zen kontra bata, gaurre Bestea, e, liga zira oso baten eostean, bueno, ba, amasi punturekin hortxe jarretzen duzu e, e, bueno, ba, benetan e, postu garrantzitsuetan garantzitsuetan, eta hau etor ziteken, eta bueno, etorri da ez, naturaltasunen sartu ibarko da ez? Bai, a ber, e, e gogorrak dira, e, gaur ere nik uste ba, ba, ba mine mandigula emaitzak, baina uste te, e, partidu hasieratik bukaera arte oso nola iatu degula, e, gure partidua irabazteko aukerak duki ditugula, eta, eta bueno, nik uste ba, baudala bidea ez, noski e, ae, akatsak zuzendu behar ditugu, gauzako betu behar ditugu, baina, baina bueno, nik uste e, ba, bueno, e, berdin jarraitu behar degula lanean, gauzak ondo asko entrenatzen, ondo entrenatzen, eta, eta bueno, ba, ba, etorriko dira maitza positiboak. Gerrik asko. Gerrik asko. Gerrik asko. Gerrik Sí, así ah, sí más. Vale. Bueno, creo que, que hemos empezado bien el partido, nos hemos puesto eh, por delante, luego ellas eh, con su gol ha habido minutos que nos han achuchado bastante, pero hemos conseguido irnos eh, con la ventaja en el marcador al descanso. Y luego en la segunda parte creo que quizás nos ha faltado un poco de juego, hemos competido y hemos tenido nuestras ocasiones, eh, el levante también, y bueno, eh, ellas eh, pues han aprovechado las suyas. Creo que quizás la expulsión ha sido eh, demasiado rigurosa y creo que ha condicionado pues, eh, el partido. Eh, ya se han puesto por delante y luego en el último minuto pues yo he tenido la oportunidad de, de tirar el penalti pero, pero no he acertado y, y bueno pues nos vamos fastidiadas por por el resultado pero creo que, que hemos competido el partido y, y bueno eh, creo que tenemos que, que seguir así próxima jornada en Vallecas eh, después de estas dos derrotas, cómo lo afrontará el equipo. Bueno, pues eh, ahora descansar, desconectar, eh, eh, recuperarnos y, y corregir errores de cara de cara al partido que viene, que, que va a ser un partido durísimo, súper competido y, y, y muy diferente, ¿no? Bueno, va bye, susen, susen ya, ir allá. zakera. Bueno, ya ha hartu, eh. Venga, va ba, Iraia Iturriegi pres dago. Aritz Jaiztegi. Bueno, Iraia, eh asteko eh azken minutuan penaltia utxegin ostean eta puntu bat izan zitekenarekin geratu, bueno, ba, sari geratu ustean, nola daude jokalariak, nola dago aldagela? Bueno, a ber, eh, segundu bat soilik egona aldagelan, eh, bueno, ba, nik uste eh, argi dau taldea, ba, bueno, eh, eh, justo puntu bat hor gure eskuan dugunean, ba, sin e, lortu izana taldeak egin duen e, izugarrizko esfortzuarekin, e, ba, pena bat izan dela eta e, taldea, ba, bueno, e, horretan... E... e, ba, bueno, goi belez dagoela, ez, e, azkenean, e, e, bueno, lehenengo sati sugarria egin dugu, e, levanteren, e, levante e, gu nagusi izan garela lehenengo satian, egia da ere eurek bigarren satian aurrera pauso bat eman dutela, eta, eta agian, ba, bueno, berdinketa bidezkoa sala, zelaian ikusten ari zenaren... E, Eh, ba, bueno, eh, ari zenaren eh, ari zena e ikusita, eta, eta bueno, ba, azkenean haiek jarri dira aurretik e, eh, baldezate kanporatu dute, mm, nire ustez, e, eh, bueno, e, eh, erabaki gulertezina da, azkenean, eh, Eh, jokoa jarraitzen utzi du, gero denbora bat pasatu da eta falta pitatu du eta txartelgorria atera dio, justo hor eh, ba, bueno, falta horretan eh, sartu digute gola. Eta gera, ba, bueno, taldea berdinketaren bila joan da, eh, berdinketa berdink euki dugunean ere taldea hirugarren goraen bila joan da, nik uste hori ba, bueno, mentalitate izugarria dela. E eta gero bapena, bueno, bai garasigatik, baita taldeagatik, eh zen ikuste, ba bueno, berdinketa merezi genuela, e, eta bueno, nire partetik soilik taldea soriondu, du, e, izan duen zelaian izan duen jarreragatik, zelaian izan duen mentalitateagatik eta baita arerioarekiko izan duen jarreragatik, ze ezin e, nikuste, talde guztiek ezin dutela berdina esan. Zer eh, esan gura duzu, hori izaten duzu nean? ba, e, eh, ba, bueno, askenean gure jokalariek eh, ba, bueno, momentu e, eh, tentsio handiko momentuetan ba, ba, bueno, eh, jarrera oso ona daukatela bai arbitroarekin eta bai gikiko eh, eta nik uste ba, bueno, hori atletiken seio bat dala eta sentzu horretan ba, jokalariak sorion du e, eh, orokorrean eh, nik e, eh, E, pertsonalki ba, bueno, e, oso posik nagoela, e, gaur zelaian ikusi dudaganagatik eta e, ba, bueno, bai e, futbol arloan eta baita jokalariek e, normalean izatun duten jarreagatik. Bueno, eta bukatzeko, e, atreteki askoz gehiago eskatu alzaio? Hombre, nik uste gaur e, talde oso on bat izan dugu laurrean. E, levante E, ligako talderik onenetarikoa da, duda e, dudabarik, e, eta hori zelaian ikusi da ez. Izugarrizko erritmoa izan du partidoak, ez dakite kanpotik zelan ikusi dan, baina, baina egia da, ba, bueno, partida ikusteko interesgarria izan dela, igual bankioen txako ezain beste, ba, bueno, asko sufritu dugulako, bai bankio batek eta bai besteak, e, baina, bueno, nik uste futbolaren txako, emakumezkoen futbolaren txako, partido ona izan dela, eta bakoitzak, ba, esan duzun bezala, bere armak e, erakutsi dutuela zelaian, ez? E, haiek e, e, bigarren satian batez ere ba, izugarrizko e, ba, loiarekin ba, ba, oso lan hona egin dute e, eta guk ba, bueno, kontra erasoetan oso ondo ibile gara, e, defentsa lanetan eren ikuste ondo aritu garela eta atletikeri ez dakit gehiago, baina maia hau bai eskatu alzaiola, ez? Eta maia hau ematen bada dugu partidu guztietan, partidu guztiak irabasteko aukera izango dugu seguru. Eta e, arerio guztien kontra lehiatuko dugu seguru, baile saman eta baile samatik kanpo. Beraz, e, egia da, ba, bueno, bi partidu segiran galdu ditugula, baina nire sentsazio orain bertan e, ez da berdina beti zen kontra galdu ostean eta gaur galdu ostean. Eta egia da, ba, ez nago posik eh? ez nago e, ba, bueno, askenean azkenean galdu egin dugulako, naiz eta e, izugarrizko talde baten kontra galdu dugula, e, Baña, baña, bueno, taldea, gaurre, se la llanera, cuchi, duena, basorión, checuada. llevamos vale, en Castellano con una valoración del partido. Bueno, pues eh, la verdad es que, que es una pena que no hayamos podido conseguir, aunque sea un punto. El equipo ha hecho un trabajo encomiable en el campo. Eh, el esfuerzo de las cuadras ha sido brutal. Nos hemos enfrentado a un, sin duda alguna a uno de los mejores equipos y de las mejores plantillas de, de la Liga Iberdrola y, y bueno, eh, les hemos competido de tú a tú, cada uno con sus armas. Eh, ha sido una pena porque hemos tenido el 3-1 con, con Peque y no lo hemos podido material, materializar. Y, y bueno y luego es verdad pues bueno que ellas se eh, nos han achuchado eh, eh, bueno la segunda parte ha sido más para ellas eh, la, la primera para nosotras y luego con el empate me, me ha gustado también la mentalidad del equipo que hemos ido por el tercer gol o sea se veía que el equipo no se conformaba con el empate eh, y bueno pues en una en una acción rigurosa pues nos nos expulsan a Valdezate, nos meten el gol en, en esa falta que en principio ha dejado ley de la ventaja y luego al de un tiempo ha, ha pitado falta y expulsión. Y, y bueno, nos hemos quedado con una menos y aún así el equipo eh, ha tirado hacia adelante y hemos conseguido eh, provocar un penalti en, en el descuento. ¿no? Y una pena que, que lo hayamos fallado porque yo creo que, que el equipo merecía por lo menos ese punto. ¿Cómo crees que, que está el equipo ahora después de esta pequeña racha de dos derrotas? Hombre, no por la racha de las dos derrotas, ¿no? eh, sino por, por, por cómo se ha dado el partido, que, que, bueno, que en, el, en el descuento pues, que, que no puedas eh, conseguir puntuar. Eh, claro está que, que te quedas eh, jodida ¿no? eh, pero bueno yo hoy eh, solo tengo palabras de agradecimiento hacia mis jugadoras eh, eh, pues bueno por el esfuerzo que, que han hecho en el campo eh, por la actitud que han tenido en todo momento eh, tanto con, con las rivales con, con las árbitras con todo el mundo y han sido momentos de tensión porque porque ha habido decisiones eh, pues, bueno, muy dudosas y en ese sentido pues, felicitarles y, y que tengo claro que si el equipo compite de la manera que hemos competido hoy vamos a tener opciones de, de ganar a, a cualquier equipo y en cualquier campo. Todo un clásico ir a este Atlético Levante con cinco goles. Pues está claro que es eh, un nivel altísimo ¿no? el, de, el del partido de hoy. Sí, a ver, tengo que volver a ver el partido porque hay veces que te cambia un poco la perspectiva, pero la sensación que me ha dado a mí es un partido de mucho nivel, eh, de muchísimo ritmo, que, que, hay, que hay que aguantar eh, ese ritmo. Eh, y, y bueno, yo creo que, que es bueno para el fútbol femenino, ¿no? Que haya este tipo de partidos. Eh, al final... Hoy pues no podemos eh, salir sonrientes de Lezama, pero, pero sí que pienso que, que para nuestra liga este tipo de partidos son, son positivos porque son vistosos de, de ver. Dos equipos que no se han conformado en ningún momento con el empate, dos equipos que han ido eh, en todo momento a por la victoria, eh, cada uno con, con sus armas. Y, y bueno, eh, al final. No ha podido ser, pero, pero bueno, eh, a seguir currando. Eh, que, que bueno, que, que yo creo que estamos en el buen camino. Que, porque bueno, la, la derrota contra el Betis para mí no tiene nada que ver con, con la derrota de hoy. No, y a mí el, el equipo, la verdad es que, que, bueno, que me voy orgullosa de, del trabajo que han hecho y de, y de la actitud que han mostrado en todo momento en el campo. Es que recasco. Sí, sí, claro. Ella. Eh, decías que la sensación es muy diferente de la del fin de semana pasado a, a esta. Eh, por lo tanto, te dolió mucho la, la derrota de Sevilla, imagino. Hoy también dices que estás fastidiada, pero bueno, eh, lo que decíamos, ¿no? Eh, lo que has visto en el campo te ha convencido mucho más lo de hoy que lo del otro día. Sí, eh, es que no tiene nada que ver. Eh, el, el equipo, pues el otro día no, en la primera parte no compitió. Eh, pues no sé, eh, pues eh, tuvimos ese mal día que se nos torció todo, que no fuimos capaces ni de estar bien en, en ninguna de las fases del juego, que no tuvimos eh, ni pues eso, esa intensidad que nos caracteriza el. El, no sé el, esa ambición y en cambio hoy eh, y aún así en la segunda parte ya te digo que el equipo reaccionó y, y dio un paso adelante y estuvimos a, pues bueno a, a punto de hacer la machada pero hoy el equipo durante los 90 minutos evidentemente tenemos que corregir eh, pues muchas situaciones de juego que se han dado hoy en el campo pero pero bueno el, el equipo la cara que ha mostrado hoy es de estar orgullosos eh, ante un, una plantilla plagada de, de juego jugadoras internacionales de, de diferentes países y que, y que nosotras, pues bueno, seamos eh, eh, o de, mostremos en el campo que, que estamos eh, al nivel como para jugarles de tú a tú, plantarles la cara e incluso estar en disposición de poder ganar a esos equipos, pues yo creo que es de, de estar orgullosa. Una última, eh, ¿qué tal el reencuentro con Ángel? Y la otra, ¿qué, ¿qué pena las lesiones de las jugadoras visitantes en este caso, sobre todo la de María, no? Sí, bien, bueno, eh, con, con Ángel al final, pues bueno, hemos eh, tenido una, una charla antes de, del partido, pero luego es verdad que cuando te metes en el, en el juego, pues cada uno está a lo suyo, ¿no? Eh, y bueno, pues sí que es verdad que pena por las dos lesiones de, de las jugadoras del Levante, de Méndez y de, y de, vale, y de Valenzuela, porque, porque yo creo que la segunda tiene pinta de ser muy grave. Y la primera no lo sé, pero bueno, creo que también estaban hablando de, de rodilla y bueno, eh, simplemente pues mandarles mucho ánimo, eh, desearles una pronta recuperación y, y poco más, ¿no? Al final, pues digamos que... Eh, pues bueno, que es de las peores cosas que, que te pueden pasar dentro del fútbol el tema de las, de las lesiones graves, pero bueno, que al final nosotras también dentro de la plantilla tenemos muchísimas jugadoras que se han lesionado de gravedad y, y han vuelto a, a un nivel muy alto. Gracias, es que recasco. Es que